ongietorriak Gamerauntzia irratzaiora. Gamerauntzia, Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen, Naiz Irratiko espazioa. Atzaldeon eta ongi etorri Naiz Irratian eta Naiz Irratiaren eskutik egiten dan Gamerauntzia irratzaiora. Saio honetan, nazioarteko zein Euskal Herriko albisteen gaurkotasuna jorratzen dugu, baina gaurkoan ez daula izango. Ze gaurkoan eduki berezi batekin gatoz, hau da, saga bateko bi jokotan zentratuko ga, monografiko bat izango da. Eta hortarako nerekin hemen dago Aritz Odriozola, hau Aritz. Arratsaldeon. Jako guazen, monografiko hau egiteko. Hori da, oso kutsuna daukagun saga bat, zarantza barik. Eta orduan, ba, jakizue, astero, ostegunetan, zeitezetan, Twitch bidez aurkituko gaituzuela, eta gero, saio berbera, astearte gauetan, amabietan, botako dagoela Naizeko FM bitartez. Eta gero, izango dituzu eskuragarri, plataforma askotan, podcasta eta baita bideoa. Honekin, nik uste dut, ja, edukian sartzeko prest garela. Hori da. Analizia. Ba, bueno. Oso potentea da. Oblivion amaitu zan, eta lehen osan dugun bezala, 2011an, Skyrim ateratzen da. Skyrimen hasiera, bueno, nik uste mundu guztia dakigula, alako preso bat zara, hau gogoratzen ez, Damien, beraz, pixa ella kontatu aldet. Vale. Bueno, preso bat zara, alako gurdi batean zatoz mendibide batean, zure exekuziora. Eta, ba bueno, zurekin batera Ulfrid... Stormcloak. Hori da, zeinena da, horiek, bandoa azten beti. Ba, izango esan errebeldeak, imperioaren kontrako resistentzia. Hori, imperioaren kontrakoa, baina izena bakit badaukatela, baina, bueno, hoien buruzagia da, harrapatu egin dutena, eta zurekin batera dator. Eta, ba, bueno, herriko plazan zaudete ja, esekuzioa, bueno, esekutaratzea zoazte, zure aurretik ikusten duzu jendea nola esekutatzen dute. Eta, justu, zeuri tokatzen zaizu txanda. Eta, ba, bueno, zure atzetik errebeldean, zea dao? Nola esango nuke, errebeldean... Ulfrik hori dao, buruzagi hori. Eta, bueno, zu ja, gillotinaz, zea izkorak imozten dute, baina zu ja burua apoiatzen duzu egurrean. Zare, borreroaren eskutan, hori, ja, borreroaren eskutan zaude ja, lepo mozteko. Eta ja, zerbait... Zerua nabaritzen aztentzia, arraroa da bilela, alako burrunda bat entzuten da, baina bueno. Eta ja burua jartzen dezunean, han ikusten dezu dragoia datorrela. Eta bueno, aizkorakin dago ja altxatuta zuri lepoa mozteko, eta errepente, zu ezaduten herrira, dragoi bat iristen da. Eta bueno, imaginatzen zute ez dela iristen... intentzio honekin, baizik eta herria zuntzitzera iristen da. Bueno, eta, batzuk esango dabe bai, zu salbatzera, Ulfrik salbatzera. Hori da, bietako bat. Baina, bueno, iristen da, eta imaginatzen duzutela, kaosa zabaltzen da. Zuri lepo monstera ez da iristen, ze justu borreroa lurrera erortzen da. Eta, bueno, kaos horretan, ieseitean lortzen dezute, bueno, ieseitea zartzen zeate etxe bizitza batzuetan. Eta etxe bizitza horietan alako koba batzutara eta juten zeate, Ulfrige gainera jendea dauka ezaguna daukana. Hor dago lehengo erabaki potentia, ez? Bai. Akertze gatzuna, justo, hor sartu aurretik. Bai, guardia irusten dia, koatzara. Zekaro, Ulfrig imperioaren aurkaria handiena da, buruzaia da, hortaz. Ies egiten nahi da, zu berarekin zoaz, eta guardia giristen dira. Eta aukeratu erdezu, guardiai utziten diozun Ulfrik garrapatzen noakatzen. Zu berez, ez da Ulfrikekin, eh? Zoia Ulfrikekin gizon batekin.
zu bestela harrapatu zaituzte, ez dakit, laporretan. Ez, baina ez dut, oin, sartzen zanean kobazu, bueno, ez da kobazu loa, ez, eraikin batean, eta ja dare bide bat eazpitik, presondegi bat, bai. Eta berez, zuzare Ulfriken gizon batekin. Ah, gizon batekin zaude. Ez da Ulfrik bera. Eta, zare, karo, juntatzen zan momentu batean, Ulfriken gizon batekin, esango dut zut, zein zan izena, bai, bai. Baita da, karruan zurekin zetorren bat, dala gainera gero ondoko errikua. Baina, ez dakizu, irtet, da Ulfriken antza dauka, baita da Rubioa eta Stonecloaken traje dauka. Baina, esaten dut zuena da, osatoz, imperialakin edo soia Stonecloakin. Ja. Errebeldeakin. Eta emoten dut aukeratzen, ez? Imperiakin joan, edo ja, hor, asieratik, eta aritzek esan dut da bena. Edo soia Ulfriken gizonen kontra, edo imperialen kontra. Asieratik. Bai, baina hilein behar dituzu, ez? Ez zian soldaduak agartzen... Bai. Bai. Hori da. Baina, hori da, emoten dut aukera. O laguntzen dutazu, edo ez, baina ez da Ulfrik, eh? Vale. Vale. Es que buruan normala da, se igual da, tipo oso antzeko da. Ba, bueno, erabaki hori hartu ez zute, oin esaten dezula, beti erabaki hartu ez Ulfrikekin jarraitzea. Imperioak egin ez dut, zei. Egi esan. Ez tozu probatu. Ez, ba, ez de probatu. Nibe, uste dut, osea, nire partida serioena beti izan diela Ulfriken alde. Baina, guai dago, osea, imperioaken, ba, jolaztia gaiztu ezatera, ez? Ja. Ahora, azken finean, imperioak zu hiltzera. Los capas de la tormenta, esaten izin galen, ez queda Stormcloak. Ah, hori, Stormcloak, bai. Capa de la tormenta, bai. Vale. Ba, hori, gara, azken finean, imperioak zu hiltzera doa, eta gero behaiena juntatzea pixkat, zeit ez daizu barraro, horretik ez nun. Aukeratuko, baina. De hecho, zuk aukeratu zen que Ulfrik, eta gero imperioa, ez? Bai. Esan deuna. Hemen ez da gertatu eser. Hauria. Aukera pila, Olako eskerio bat. Ba, bueno, herria zuntzitzen aria, eta esan deun bezala, lehenko kartzelamoko era jesten zeate, katakun bat zutara gero, eta handik ies egitea lortzen duzu. Eta, ba, bueno, Ulfrikekin ez, baina oin, bai, beste tipo batekin ertetzen zea, eta handik herri batera juten zea, izena naizela gogoratzen, baina hasierako herria dana. Eta hori baino lehenagotik bidean zoa zela, harri bat aurkitzen duzu. Ipingi mapa, ikusiko dugu, momentu batean. Ja, mapa daukagu. Eta, bai, da guaitu garen azpian justo, zipintzen dago, nik ez dut irakurtzen, hola. Baina, irekiko dut. Ez irekiko dut, asango txot. Bai, Riverwood. Hori, Riverwood. Bai, ze gainera justu, ibaian egurra mazten. Riverwood banekien, baina, nahi noan, gazteleraz, izena zela esan. Baina, bai. Bai, Riverwood, hori da. Da, herri txiki-txikitxo bat, Carrera Blanca onduan. Azkenean ez, dare gotorleku handi batzuk, diela hiriak izango zirenak, diela herri handiak bezala. Eta gero dare aldea txikitxo batzu bezala sueltu, ez daukenak horren beste garrantziarik, ez? Ba, bueno, hiri honea, bueno, herri honetara barkatu, herriska honetara iritsi gaino lehenagotik, harri bat aurkitzen duzu, eta hor, bueno, pasatu ezakezu, batzutan. Posible da, zera, baina neiko... Hemen Oblivionen bezala, ez? Juan txenken, nahi duzun lekuena. Da, nahi zuntok irakul ezketzu, baina harri hortan aztentzea, eta ja hortik aztentzea pixea zure pertsonaia sortzen, ez? Nahi duzun magoa egin, nahi duzun gerlaria egin, gero, nahi duzun guztietara zabaldu zakezu, ez? Baina pixera zira horrek emanten dizu, ba, aspektu horretan indartsuago izatea. Magoa aukeratzen mazu, edo gerlaria, edo dena alakoa. Orduan, herri horretara iristen zeat, Eta Ulfrik ez, Ulfriken gizonetakoa da, ez? Han arrela daukana. Ez, jode, ez que oin hori da. Zena? Ez que... Ai, beratimio. Zuzegi kontatzen eta antzizu vale. Batzut izan da. Ba, bueno, Ulfriken gizonetako batek, justuanen arreba bizi da Riverwooden. Eta herri horretara iristen zeat, Eta, ba, bueno, pixkat launduko izuetela, ez? Eskutatzen, ze azken finean imperiotik iesi egiten aizeate. Eta, ohartu dia dragoian erazoate ondala, esan beharra dago dragoiak ez diala oikoa. Uste dut dala Ralof. Bai, izan lehiz. Stormcloak soldier Ralof. Eta Ralof izango da, tipo hori, eta bere aizta Riverwooden bizi dago. Bai.
Eta, bueno, esan beharra da, dragoiana esan dugula, baina berez dragoiak ez diala bate komunak Skyrimen. Urtea diala egon zianak, baina desartuta daudenak. Tardun, jendeak aziena ez dizu sinisten esaten dezunean dragoi bat egera sortu dula. Baina, egia da. Eta orduan pixetazten zea misioak egiten zean. Lehenengo errexika horretan, lehenengo misioa zango nuke dendan egiten dezula, merkatariakin. Bueno, nahi dozuna. Bueno, libre, bai betikoa zango. Libre da ana ez unaitea. Bai, baino... Egurra mostu eta olako gauzatxo bat zubare. Bai, arrantza egin. Pero... Baina, bueno, ni bentsa beti, ia beti izan dut zea hori, misio hori dendakoa. Mm-hmm. Bakizu ez, garra bat. Oioana, zego ze? Ez, garra bat dauka eta gero koba batera junbertzean Riverwood. Justu ibaia pasatu eta bestaldean dago. Bai, bengero indot. Baina Boa. Gero nik uste ya lehengoan eta gero ya mendik aurrera joaten aiz pixkat apinion fijo. Nei bot joatea Winterhallera, ero bestela igual mago itxean nei bot joaten aiz zuzenean Winterhold, ero zaila zuzenean joaten aiz komeni jaten lekura. Nola mundu ireki dan. Ba, bueno, misioa dauzkatzuz, eiteko, baino gauza zer da. White Runera juten zerala, azken finean Skyrimeko zona zentrala da. Esango nuke bertako jarla hanbizi dela, ez? Gezkiz banao? Jarl, bai. Izena ez naiz goratzen bai, duzun? Bai. Ba, jarla da erregea esan dezake, no, más o menos. Ba, mire, asko esartzen gabiz, mire... Ez que ja izena egin... Eta ba, izena antzatu oso pertsona. Balgruf. Horia. Eta, bueno, jutentzea bisatzea, ba hori, dragoi bat agertu dala... esango, herrian zubiltzera zua zenean. Eta, bueno, ematen du bereseak, bakizute, gara, bueno, mundu fantasioso hauetan erregeak edo jarlak eukitzen zuen berarekin bateratzea. Mago bat edo zan dezakeguna. Eta, bueno... Ezkenean hau da oso kultura nordikotan egon jakututa, ez? Oso vikingoen kutsu hori dauka. Bai, eta ero jokoan bukaeran bati bat antzematen da... bukaerak izaten dizu oso asko oinarritu diala kultura nordikoan. Ba, bueno, esate izute dragoiana. Eta, bueno, alduin dala dragoi hori. Zure, ikusieko duzun bezala zurekin lotura handia izanguna gero. Eta, ba horti bialtze zaituzte zehara. Ezke izena lepo aztu zaizkit. Mendigaina nola da, probak egiten dituzuna. Bai, monasteri hori, ez? Bai, monasteria baino izan. Hait Horgar, ero, olako zen zen ez da. Bai, bahara bihaltzen zaituzte. Buruz nabil, eh? Bai da, Hait Horgar, ez da gitzela esaten dan. Baina bai da, olako mendigaineko monastegi bat, ondaren dragoiaren jarraitzaileak, edo. Hori, ez? Eta ara bihaltzen zaituzte, bai egi adieraztera, ez? Dragoi bat ikusi dezula, eta... Eta ba informazio hori matera. Alare, jendeak ez dizu sinisten, oso antzematen da, ez? Ondi, zure gainean pixa sospetxa dauzkatela ze tipo atola ez ezagun badan bat etortzea. Ez, baina, eta gainera, zun nordiko egin zenke, baina egin zenke beste dozen agresatakoa, ez? Bai, eta batuan, zaten da, a ber, tipo hau kanpotik. Horia. Eta, bueno, ja ara juten zeanean, ba, nik usten duzu Dragonborns bat zeala, da, dragoia... Dragoetik jaiotakoa, esan daitekena. Eta botere berezi datzu dauzkatzula. Eta, ba, bueno, ematen dunez dragoiak itzulin dira Skyrimera. Esan dugun bezala leno dragoiak etzean egoten. Bueno, ez zauden, egon ziren, baina oain geldiri zauden. Eta oain derrepente Skyrim guztian agertu dira dragoiak, erasotzen. Eta pixa zure misioa izango da, ba, bueno, dragoi hoiei amaiera ematea eta esan deguna, ez? Azkenengo dragoia alduin da. Bai. Baina, bueno, hor badare, ez? Baita, badare azkenean erabaki asko eta alde batetik edo bestetik joteko aukera daukazu. Bai, alduin honek azkenean nahi daue bere ganatzea lurrau eta
bueno, ba, azkenean Alduin dragoi honek gizakientzat suposatzen da amaiera, ez? Nolabait. Orduan, Susa bere antagonista potentzial bat, hemen barruan, eta hori, eukitziaz gain, magia eta botere normal guztiak Elder Scrolls-ekoak, ba, za, Dragonborn, dragoietu jaioa, eta horrek esaten nahi dago, deukazula, beste potere bat dela deiadarrak, ez? Ditzen dutzen, ero, txirioak, ero ez dakitzela esan. Eta hori daukazu, ba, beste botere bat, ze, dragoien hizkuntzan hitz egiteak, azkenean boterea askatzen dago. Eta daukazu, hitz desberdinak ikasteko aukera, eta horrekin, ba, botere hori erabili. Eta hortarako enbiako duzu, bilatu hitzak nunda den idatzita eta ikasi. Bai, hori, irakurtzen dituzu hitz horiek eta botereak ikisten dituzu. Adibide bat ezatetik, az lehenengotakoa ikisten dezuna efurro da, baina lehenagotik bestetik ikisten zu azkar pasatzekoa, na? Bai, betan jai... Alako dash bat egitekoa. Bai. Hitzak ezagoratzen. Baina bero... The Way of the Boys... Eta... Eta gero famosoena furro da izango da, dala alako aize bola... Meme bat da, ja. Bai, hori da, meme bat. Alako aize bola botatzen dezu, kolpea ematen dion aurrean dauden guztiak. Eta lagatzen dituna pixka... Ba, desorientatuta edo horrela. Kusi, bueno, ez dakit lehengoa zein da, noin... Lehengoa baina... zango dela dasa itekoa ze gero... Zikloia ez da, ez? Zikloia ez da... Zela hoge izena. Ba, ez dakit, hemen dauzkate dana parean. Da gori, ba, denbora geratu ero moteldu, ekaitzari deitu, Unrelenting Force... Ba, bidali zen jendia urrunera, eta hau da, Whirlwind Sprint. Sprint bat egiten dozu. Woolnakest. Izango esan hau, eta itzen dozu bull, eta zudan ja itzen da boom, ez? Berak esan dena egaritzek, azkenean bizko zerbitzeza, eta azkenean itzak dehar, edo deiadaz bako itza dozka iru itz. Eta iru itzar lortzen baldin badituzu, lortzen dozu botere hori maksimora. Eta, bueno, oso txukuna da, ez? Kuriosua da, dauzka gauza piloa lortzeko, logika behola oso ondo implementatuta dago, eta azkenean, jokua da oso erakargarria, bai, bizualki eta jostagarria, zentzu askotan. Eta hone be, azkenean, eukitzia magia pilo bat, botere pilo bat, eta gainera gero deiadarrak, emoten dutu jolasteko mila modu dezu ez den. Eta eron progresio zuheitza daukana, ez? Bai, habilidadiena. Bastante zabala dauka. Dauka alkimia, bo, bestiak hori oblibene be bai, Baina azkenean daukazu alkimia, daukazu... Zela da, errementaritza, ero? Izan zenke armadurak sortu, armak sortzeko aukera daukazu, eta ja bukaeran oso gauza bereziak sortzen dituzu. Inkluso, ez dakitan Hellfire DLC-akin, baina lehenago bebai igual, daukazu etxeak sortzeko aukera, zerotik, osea, joan behar, sortzen dana, oinarria, lortu behar dozu materiala, sortzen dituzu saloi principalak, eta azkenean eraikin bia dozu etxia, zu nahi dozun modura, ez? Ba, okazu aukera batzuk, modu batera bestera egin, eta gainera leku desberdinetan montatzeko aukera daukazu. Eta, bueno, horren boten dutzu, bentaja txiki batzuk. Inkluso familia bat esortu zenke, ez? Eskarimen. Eskondu inzenke, familia bat zutu. Gauz asko mate ditu. Eta, bueno, gero, aipatzeko, aska-askar aipatzen, bertzio ezberdinak atera dira. Hori ere meme bada, Skyrimena. Guk esango ditugu... Bai, bai, ordenean esango ditugu, ez liatzeko. Bai, lehenengo Skyrim. Lehenengo izango esan... Esan esan, Damian. Esan, zuk esan dozun aritz, lehen, amaika, amaika, amaikan, irten esan Skyrim originala, ez? Zengo esan lehenengoa. Eta gero... Ba, Skyrim Legendary Edition izango ditzakena. Dala originala hobetuta, 32 bitetan eta modakin kompatible da. Hau 2013an aterazan. Azkenean, bai, Legendary Editionek itzen dago pixka dobetu. Bai. Baina, 2016an irtetzen da Special Edition, ja, 64 bitetan. Karo, remaster bat da, grafikoki HDR eta hola gauza batu sartzen dutza, baina ez ditu legendariko hobekuntzak integratzen, eta gainera ez da kompatiblea lehendik eginda zeren mod guztiekin. Azkenean,
zue pentsatu, 2011-tik amazera, bost urtetan egindako mod komunitatean lan guztiak, ez da bali hortarako. Laukan jolaztu leike, bai, baina ze gertatzen da, mod guztiekin lortzen zinuan itxura grafikoa PC-an, eta special edizionekua oso antzekoa ziren, edo agian obia esan bestia. Orduan, hau pixkate, etzan oso garbi ikusten obia sanik. Ez? Badago, komunitatea bentsat ez da oso gustora hartu. Egia da, ba, kontsolan bakarri jolaztu behar baldin badozu, edo modak ipintzia zailagoa dan kontestu batean, ba, hobeto. Baina bestela izan zen pixka jugada arraroa. Ba, bueno, urrengo jokaldea ba izan zala ba, hendik arraroa ba. Urte bete beranduago VR-ean modan zeon. Skyrim VR-ean ateratzea okurritu zitzaien. Bai. Zibilizia VR-ean? Neri, bai, bai, neri guai pentsatze jat, osea, guai dago, osea, oso ondo. Gertatzen dana da, ez dago hortarako gertatuta, ez da. Gainera joku bat, daukana komponente handia cuerpo a cuerpo, ero gertutik borrokatzeko. Ordan, distantziako armekin, ero magiakin ibiltzen baldin basa, VR-a oso ondo portatzen da, laguntzen dau. Baina, azte masa mobitzen, eta gertuko borrokan espatakin eta zorakeria bada. Ni Fallout 4 probatu dut VR-ean, eta fizikoki hasieran egin behar duzu barra bat hartuta kolpea eman. Eta horriblea. Horriblea, horrela itezu, ez dizu kolpea identifikatzen, eta horrela izaz tontoa bezala alako batean oso gizki da. Gero, falote daukan hona da hori, ba, mentzate arma asko daukazula distantziara. Ai. Baina, gero, eskerimen. Bai, eskerimen. Pletxakin juten. Horre ulertzen dut, lortzen baldin badozu VR set bat oso garestia, detektatzen dutu nadana perfecto, eta hori asko doituko dala, eh? Baina, bueno, da gauza bat, bai, konpintaz. Baina jolaztu zuzunean aziratik sortu VR-erako gero ondoa gartzen da. Nik usta dala, jolaztu zuzuenak Skyrim-era, ba, probatzeko gauza bat. Baina, esposu jolaztu, bai. Hori zora harria izango da, bai. Baina jolaztu normal, bestela. Hori da, holkua. Eta, bueno, azkenengoz, ja, bosgarrenez, irtetzen da Skyrim Anniversary Edition, dator, joan zan eurtian irten zana, joan zan azaruan, eta Skyrim Special Edition gehi DLC berri batzuk ekarriko litzuzke honek. Orduan, misio berri batzuk, armak, armadurak eta joko motak, bestiak beste. Nik ez dut gertuti jarritu, ez dakit benetan txek hartzen doen, irakurri dut arrantzarako gauza batzuk, eta itxura aldatzeko la gauza batzuk, baina ez da asko entzun, ez, komunitatean. Nik ere, ezke meme da bihurtu Skyrim zenba bertzioa tera dituzten, zenba plataforma ezberdinetarako. Nik uste ja tokatzen doiala The Elder Scrolls 6, eta Skyrim pixkat itxi, modekin laga ondo, eta jazta. Gomendatu beharko genuke, Damian, Skyrim bertzio bat erostea. Nik uste special editiona, ez? Zanibazari garesti dao. Bai, asa, bien artean ikusin bia da, bai. Erosi behar bozu aniversari, igual merezi dago special edition, eta ikusti behar DLC berriak aparte bezala izken. Eta bestela, legendari ondo portauko da. Legendari bat lortu eta modak instalatzia bat da zuen helburua, ondo be bai. Beti, bai. Aniversari edition ikusten ari naiz eta... Ez que ez da behiratu, zen bali da, Bueno, a ver, Steamen ez zait agertzen, baina kasualitaz, Epic Storen prezio berdina izango nuna Steamekoa. Babira, justu dago, ozean, rebajatan dago, 50 eurotik, 25 jetxita. Bueno, vale. Zaitena... Especial, keien paginetan tal, oztu lehik especial 10 eurotan, eta aniversari 15 piku. Bueno, hortxe, bai, zuke esan dozuna, 25, eta beste izango da 15. A ver, igual, DLC... Nire ustote... Bai, Legendarik eta especial oso presio antzeko dauke. Osa, esaten dutzuet, igual merezi dau. Gertatzen dana da ez dakit Steamen ja ez da saltzen, ez da? Ben especial irten zanean, Legendarik kendu egin zeba nien, olako zese? Hori ja ez dakit. Baina, desde logo, tama bibiteko ez nukeroziko, eh? A ver, nire usteo pixa dozkatela, behiratu behar. Nire pixa dozkat. Dakat, Skyrim normala eta special edition.
Eta nik neuk jolastuko neuke Skyrim normala. Azira-azirakoa, 2011-akoa. 2013-koa. Claro, es que pentsatzen da nik legendari bai izan zala, automatiko legendari zaktu zala. Ah, zaten legendari izatean... Originala zaukatenak legendari bihurtu zitzaiela. Hori, nire sospetxa hori da. Nire sospetxa hori da. O sea, oin ja lehengo originala ez da lasalduko. Azkenean, izango da partxiekin. Lehengo originala partxiekin izan bia da legendari edizion, ez? Ba, ez dakit, egia zan. No, normala de liatzea. Ez que kriston liga, hor Skyrimik. Ni begiratzen baldin badot. Eta hemen esaten doazte, Special Edition. Ta-ta-ta... Ba, ez dakiz saltzen dan, eh? Nik igual daukatelako, eta ia, baina ez da emoten... saltzen danik. Aber, beti esan dezuna ez, keian horri batean erostezu kodigoat eta aktibatu alizaten da. Beraz. Bai, baina nik igual probatuko nuke legendari, zentzu hortan. Se azkenean modak instalatzea baldin bada zure helburua, nik Special Editioneko moda badare paginan, baina horrek ez ditzu sekulara bili. Da nik beti jolastu izan dut normalera. Eta, bueno, Skyrimenatik gehiago, esperientzia? Ba, bueno, ba, gauza pio bat ez dara komentatzeko. Adibidez, Skyrimen zelako misioak daren, batez ere lurraspian, ez? Dalmerren munduan, enanoen fortalezatan. Ikusten aizatena, justu mundu hori... Bai, dara, kobazulo gigantesko batzu baita Morrowinden toke txiki bat bai. Izan leikena. Baina, bueno, beste mundu bat, agertzen dana Skyrimen, eta badauka berezitasun asko, eta badare gauza oso desberdinak, ez? Azkenean, orduak botazenke lurraspian, misio batzuk egiten, eta oso kuriosoa die. Eta gero, bueno, ba, mendietan daren antzinako gotorleku abandonatu horrek, draur gero zombi zahar horrekin, ez? Entotzen dienak, zutitzen dienak, darena babesten dragoien hitzak zugandik. Eta olako nigromantiak, eta bueno, gauza piloa darela. Gero, iriak eta gotorlekoa bediela oso desberdinak, oso ondo diseinatuta daren, nire ustez. Ze bakoitzak dauka zela da, berezitasun bat, eta oso desberdina dienen artean. Riften bat, dana egurrez eginda, laku baten gainean, ez? Oso berezia die. Downstar, Falkthrid, honek basuan, ez? Gehiago dare, Downstar dago kostan, da herri kostero bat, bi txetxo hierekin, gero, zela da, solitud da imperiala, dana harriakin eginda. White Run. Esplana, bueno, lautada batean da, bai. Tipiko, menditxo batean egindako Monza Michel gogoratzen epizkadola, menditxo batean da olako eginda. Baina, bai, eta gero doka jauregi bat, izango zana, bikingoen egurrezko jauregi bat. Winterhold dana harriz baina itxasoan sartuta, eta olako gaztelu potente bat bezala. Bo, olako, ez Winterhold ez bakatu Windhelm, eta Winterhold izango zen magoen eskola, oso berezia, herria ia ez da ezer, eta gero eskola kristona. Eta bueno, oso polita, ez? Zentzu horretan, bisualki Skyrim da oso polita ikusteko, mendiak, edurra, ambiente hori. Eta gero baita hemen, ba, dauka gremioak, ez? Netza be, kofradia, kasu honetan igual, kofradia iuna geixa gustatze jaldapurren gremio baino, justu aldrebez, ez? Oblivionen alderantziz. Kofradia iunaren historia eta plot twistak eta oso txukuna dira. Eta gero lapurren gremioa badauka bere tema. Kompainia badauka sorpresa bat horre irzineren jarraitzaileekin eta likantropoekin. Winterholdeko magiako eskola badauka bere misio txoa. Hau, flojo txoa bat bintzatze gat, niri? Bueno, ez da git pertsonalki. Baina, bueno, gustotarako, ez? Ez zinte konparatu Oblivioneko ez daukatelako egin. Ba, ez, a ber, magoenak oroko horrean bia pentsatzen da flojotxoak, baina gero magia nola tratatzen den Oblivionen, potentiagoa pentsatzen da, batez ere hori, zuk zure txizuak egin zeiken momentutik, nola aldatzen den jokoa, ez? Eta gero, Dragonborren emisioak eta kutsillak eta hori guztia gertzen denean, behar oso txukuna. Eta Imperioa eta Stoneclocken arteko gerra nola be aldatzen doian, ontarako badago mod bat oso txukuna, nun ejerzituak ipintzen dituan, eta igual kristonetako bataia handiak agertzen dian Skyrimen lurretan. Todan zuzeian nun baitetik, eta igual ikusten dituzu, ba, 50 pertsona, beste 100 pertsonan kontra, edo gola, jende pila bat
borroketan, horre suposatu leikenakin ordenadorian dako, baina badukaz aukera olako gudak eta ipintzeko, ez pixkat errealismo punto bat emoten dut zana, gerrari. Eta ero, Oblivionen naiz gogoratzen zegoen, baino eskarimen bai bentzat, eta nahiko zea da, alako bidaikide bat izan dezakezula, de lengua Lidia da. Bueno, gehiago ez da, Lidia zaparte izan dezakezu. Baina, bueno, bak, izu zein izaten detan, eh? Bai. Eta, Lidiana, bai, launtza bat izu batzuta, baina beste atzutan bastante desesperantea. A ber, ni beti joaten aiz daukat, beti, oitzura daukat joateko makortuta da, eta arkoakien, ez? Isil gordian. Orduan, sekula estatero baten lagunik, laguntzeko. Baina egia da, Oblivion ez totuzte zegoanik, bain zekizun zuk inbokatu, ez? Konjurazion eskolakin, inbokatzen zegoan nahi dozun izakia, eta horrek burukatzen zegoan zuretako, baina ez dakit zeukozun lagunik. Alatabe, esaten dutute, nahi ze kasu hona ontarako, ze beti sekulan ez joaten inorekin. Baina bentsat eskarimen fijo baiet, eta karo, eskarimen ja arazoa baldin bada, ez totzelako ondo jarraitzen, ero pasatzen dalako justo etxaila daren lekutik, eta olako gauza gaizki egiten baldin baditzu, ba Oblivionen oraindik eta txarrau pentsatzen dut, ez? Olako gauzat implementazia ondo oso zaila dalako. Bai, oso zaila. Eta gainera mundu ireki batean eskripteatu hainbeste ezin dezuna egin da, puf. Baina, bueno, hor daukazu laguntzaile bat bezala izaten nahi bazu. Bai, laguntzaile bastante, ez? Desente dara, uste dut. Bai. Eta, bueno, pasatzen gara igual Skyrim. DLC-ak igual. Bai, DLC-ak. Ba, bueno, leheno esan deun bezala, lehenengo DLC-a Dankard izan zan. Vampiroak eta likantropoak sartzen dituna. Nik ez da DLC-etan eurin naizen, sonatzeit ez ez. Ba, vampiroak eta likantropoen arteko hori txukuna da, gero gertatzen dena, karo, aukeratu jozu bando bat, eta ja bestian kontra zoia. Eta zan bi aldiz jolazteko DLC bat izango zan, baina niri bukaera pillo bat guztau jaten, DLC onena, usto eta udala. Nun, bueno, pixkat espoiler, baina jolazatu jozu guztu ikusiko duzu, zerua, oza, saka pasa eguzkia kolorez aldatzeko. Eta naizibili seguro. Kriston puntazo da. Osa, pentsatzen bat oso txulua. Eta, bueno, ba duka, misioak. Eta bai, azkenean ipintzen dozu, eguzkia gorritzen dozu, iluntzen dozu, modu oso berezi batean, egin behar dozu gauza bat. Eta horrekin iluntzen dozu, eta orduan vampiroen dako, eguzkitan ibiltzeko aukera ematen dutxasun. Bueno, gero Hellfire izango esan, bo, bukatzen dut, etxeak, familia hola, lortzeko, bueno, holako DLC bat, eta Dragonborn izango esan oso interesgarri mentzau gaten, pilo guztau gaten hau, eta Solstheim, Morrowinden estiloko isla batera joateko aukera ematen dut, Windhelmetik, eta bertan, badago modu batean, mundu daedrikotara joateko aukera, eta niretzat Lovecraften izakiekin beteta dago, eta Lovecraften, bueno, mitoetatik sortutako gauza pilo batekin topatzen za, eta inbio dozu aurre, eta oso originala pentsatzen jat historia, eta benetan guztau jaten bukaera bezala oso potentien jaten DLC-o. Bueno, modan atalera pasatu aurretik, gauza nahi zuri galdetu, galdetu izuna. Historia nagusian amaiera gustatu zitzaizun Skyrimen. Baina, akordatzen, zelo bukatu zen. Bota, Valhalla juten zean. Bai, oso txula bentu jaten Valhalla. Aneri pilo bat, puntazo gainera, esaitik, ez? Osta, gineri Valhalla eta... Oso evidentia balako egual? Igual beste erabatera bukatzea pentsatzen duen lako. Ze derrepente izan zen, jolazean baneon, eta izan zen. Habetago burruka bat, Valhallan, ez? Potentia. Uste bat. Lehenengo zoia jalera, gotorlekura, Valhallako gotorlekura, hor dara danak afaltzen, ez? Gerlari mitiko guztiak. Eta horritze egiten dozu Alduin iburu, ez tal. Eta gero horri biosuna da, burruka bat, ez? Baina,
Nei duzitzen bukara bat oso kolpera torri zitzaidana. Piskat landu beharrean, nei, igual baitara izalezken nik eman un bidea jolasean. Ze bukara ino behin nago pasatutata. Historia principalen. Claro. Emanuen bidean, igual etzela zea izan. Bide horrei tokatu zitzaion amaiera izan zala. Baino, ez dakit, kolpera moztu zen eta amaiera ez zitzaiten hainbeste gustatu. Tokia bai polita da. Nire ustez, joaten basa a fuego, o sea, oso zuzenian bukaerara, igual bai etorte jatu dana golpera. Gertatzen dara daiten bozu pixkata o pixkata destia, sekundario batzu tal. Neiko txuku nahi gaulik ez. Zait, izan lehik, faltatzia hor misio bat eta erpian edo, onako zerbait. Bai, ja badakizula bukatzera edo joala, baino pixkat zortia. Ez ki, izan zen, benetan izan zen, jolaz bat Valhalako nintzen, eta errepente, bueno, kredituak olokizia, baina jolaza bukatu eta gehatu nintzen. Aila, ostia, jolaza bukatu dut. Ez dakit, arraro egin zitzen. Hain ezateten, nire partida zen igual oso arraroa eta... Ez ki, hainbeste kombinazio desberdin sartze dituzenean partidan, agian zure bukara gertatu laizki izatea zora harria, baiz alaizki porkeria absolutu bat izatea. Baina, bueno, ze moda aurkitzen ditugu Damian Skyrimen. Ez ki, ni justo oin benago behiratzen pixkat Steamen dauzkaten kapturak, eta Skyrimen kaptura gehiena dio Valhalakoak. Bai, pio gustatzen zaizu kultura nordikoa. Baina zerua eta zela zegoan oso berezia zegoan, zerua pintatuta. Eta bai, gero pioa guztatzen jade bai Lapurren gremioko urretxindorren tragia eta hori. Puntazo bada. Eta esaten dutu, erakutziko dutu dauzkaten kapturanik, bai eguzkia iuntzearena zela geratzen den, eta baita Tuluren mitoen mundu hori esan dutzutena. Ze pentsatzen jadala, ez que oso evidentia dela. Eta badare hor montura batzuk fantasmalak nahiko kuriosuak, eta benetan, oso txuguna bentzu jaten estetikoki. Ez que niri Skyrim bentzatzen jat oso joko estetikoa. Bai. Oblivion politxagoa bentzatzen jat joku bezala obia, baina estetikoki Skyrim... Arbaita ere urte horiek nabaritzen da teknikoki asko mejoratu ziala. Bai. Eta, zera, berria ikusi beharko dugu. Espero deu salto oso handia izatea Skyrimetik, baina bueno. Bueno, orduan modak zein Skyrimen. Vale, modak Skyrimen. Bo, ni pixkat nire ikuspuntutik behiru, eh? Lehenengo, buk konpontzaileak. Hau, Skyrimen buk konpontzaileak, bueno, Oblivionen derri horra alimazean, Skyrimen harri gehiago. Ze Skyrim desastre absolutua da bugen aldetik. Ez dakit amaierako edizioak, baina hasierako edizioak fiziken motorra zehon lotuta FPS-ei, oda zenba fotorrama zehon duk auskatzun. Eta, bueno, hainbat teknika zauden, artxibo batzuk aldatutazuk, 144 hertzioko pantaila daukaten entzat, 144an jartzeko. Ze gertatzen zen hori egin ezkeo, jolazan hasieran azten zea, gurdia bat hor mendian bera, eta nola fizikak zauden lotuta FPS-ei fizika motorra zolatu iten da eta gurdia egan hartatzen da. Osa, disparatuta hartatzen da. Eta ja jolaza azten da zentzuri gabe. Ordan, buk konpontzaia behar dia mod bat instalatzea baina da bai. Hori da. Buk konpontzaiaak. Hortarako interesgarri gale lehenengo SKS instalatzea. Skyrim Script Extender hori. Eta gero buk konpontzaileak. Gero beharrezkoa ikusten dut, benetan, Sky UI, SKY UI, izaneko moda. Ze, berez, kartzen daben, inventario kudeatzailea, da oso txarra, menua eta dana. Hombre, da konsolarako pentsatuta. Mandoakin konsolarako pentsatuta. Nik hori daukaten zun da, bentsat. Bai, egongo da pentsatuta, eh? Baina, benetan ez da basko betzen bestia, eta ordenadorerako kristonetako kakada. Bai. Ordenadorerako kriminala. Ordenagailuan jolasteko, Sky UI instalatu, eta, buah, hobetzen dau bizitza asko. Gero, itxura eta osongi berako, HD eta inkluso lauka textura kalde guztietatik, show race menu izeneko bat dago, edo zein momentutan kontsolatik daukazu aldatzia
zure pertsonaiaren itxura, adibidez, ba, roleu hauetzeko, ez? Zu sabize roleatzen modu batera, ba, bueno, ez dakit itxura, arrasa nahi dozun aldatu, eta hori niri gustatzen jat, noizian baino egitea. Eta gero, bueno, ba, aventura berri batzu bare, falskar izeneko adibidez, ba, mundu, bueno, bentsa zona berri bat desblokeatzen dutzu, eta kasu honetan idoskat, 111 mod, bueno, eta gero instalatzeko beha dituzun gauzak, aplikazio eta dena, 14 GB inguru. Eta, bueno, ez da, nire jokuak okupatzen duzta 13 GB eta piku, eta moden karpetan dauka eta 14 GB. Jola zaina gehiago modetan. Ez dakit exactamente gero jokuan bertan sartzen daben zerbait, ez nahi gogoratzen hain zela dagoen, baina bai, bastante. Bastante. Eta gero dago mod bat, gamer hauntxiko artikulo baten idatzi zeban alanderrek, dala Skyrim Together Reborn. Azken egon da, Skyrim bi pertsonak batera, ero gehiagok, ez dakit zenba pertsona arte esan, jolasteko aukera emate zeban. Lau, ez? Zezan genuen, lau ibilik. Bai, usto da, ez? Lagunekin, 8 lagun elkarrekin ibili leizke Skyrimen. Orduan, enleike, azken egon, kampainako misioak dana batera ditzen joan, eta, karo, gero joatia, ba, igual, mazmorrak ziegak eta batera egiten. Baina, karo, badare muga batzuk, ez, NPC bateko, batekin hitz egiterakoan, ba, bat izan behar da buruzagia, dana gainerako pertsonak entzuteko, eta badago sistematxo bat, ez, nola erabili esaten da bera, baina, jode, puntazo bada. Jolastu alizatia... Unibertsu horretan... Oin, ikusten da, Sky Oblivion, ez? Hori bai, hori da, mod hau. Vale, vale. Ez, baina ez da hau, eh? Ah, ez da hau, vale. Ez da hau. Ez que, ni bera... Ez, hau da, Skyrim Together Reborn. Vale. Eta izango esan, Skyrim bera, normala, baina 8 lagunen artean jolasteko aukera ematen da bena. Eta, bueno, ba, txukuna. Ez pos nahi eronei bozu jendiakin jolastia. Dark Souls baino, ez da gitzat hobeto, ez da hoi, na multiplayer rengontu hau. Ez da gitzat hobeto dela ditza, ez? Baina, bada multiplayer ragoa. Bai. Aztia jokua batera eta batera jolasteko aukera ematen dau benetan, ez? Irten beharrik eta inbokatu behar barik eta ez ebes. Duan, hori polita izango zen. Jartzen basate bi pertsona ero lau ero nahi dozuenak, ez? Piskate batera eta partida honba bota. Limitatuta hongo da... Porque partida pertsona batek, erabiltzaile batek, ostatatu beharko du, orduan. Besteak claro. Izango du distantzia maksimo bat aldera... urrutiratzea. Ez que ez dakit xehetasuna, ze ez dut erabili. Uste dut instalatu ginoela, probatu landerrek eta biok, eta ez dakit ze puntutara ino lortu ginoan. Baina garbi dagoena da justo etzeguala etarata, eta gero ja modaren garapena 2019an berrarabiera ziseben, eta 2022an ustaian ja irten zen, ba, martxan dagoela. Eta guz egiatu ginen pixka lentsuago. Orduan ez dugu probatu geroztik, baina ondo egongo litzateke probatu eta inkluso gameplay batero egitea. Ze puntazo bat izan behar. Bai, bueno, eta gero abere modekin da bilen. Ni yeah. Modekin sartuko naiz, eta abere funtzionatzen da. Ningo bi instalazio, bat garbia eta beste bat modekin. Eta gero, pentsatzen dut, izango dela bertsio batetarako. Ez dakit izango da, ikusi, bakarrik Skyrim Special Edition bat zei adabakiakin. Dabil. Orduan, ba, hori, Special Edition ontarako instalatu, eta ontarako Special Edition mod gabe. Ero, Special Editionerako dien mod batzuk instalatuta. Ez, anik adibidez inventarioarena, seguro instalatu. Bai, hori, bai. Otela albaldin bada. Galdera bat enbehar dizut, eta hau, Skyrimen oso famosoa dira YouTube-en bideoak, bai. Grafikoki mejoratzen dutenak, ura, mendia, vegetazioa, zelaia. Bai. Bai. Nik bideoiek ikusten ditut, beti inbidia sartzen zait, esanez partida bat horrela nahi jolaztu, grafikoki kristona. Bueno, Skyrim historia aldetik eta jolaz bikaina alako, igual Oblivion bai. Bezalako nena ez, baina jolaz bikaina da. Bai. Baina grafikoki japixat nabaritzen zaio, xarra dala, betez daren puntu fuerte inoz ez da izan grafikoa. Eta instalatzen ditut, hau bideoietan ikusten ditut, mod hau eta hau daude instalatuta. Instalatzen dut eta nire hain ondo ez da ikusten. Orduan. Zerbait badago programan bat oso nuentzat hori mejoratzen duna? Edo errezago egiten dizuna modak instalatzea? Habe, nik erabiltzen da beti mod manager.
Mod Manager, gero loot izeneko LOT erabiltzen dute ordenatzeko modak. Eta gero ENB izeneko iluminazio kudeatzaile bat. Eta hori baino gehiago ez dut egiten. Eta niko nahiko ondo ikusten dut. Igual ez da izango fotorealismo hori zuk esaten dozuna. Ezkene, ez da irarra hori zuzen YouTube-ko bideoetan ikustitut, eta zaten, jo, ze ondo. Da sekula ez tozula. Ez kagatzeitu mod erdinak eta ez da urrutitik ez da. Baina, bueno, ez da egit. Alar historio da garrantzitzuen hau. Probat enbiar, eh? Ja, baina, bueno, esaten dut. Baekizu, olako jokutan ordua sartu behar dira modeatzeko. Ba, ba. Moda kudeatzea beha, joko oso bat. Hori da. Hori da. Eta... Ba, bueno, modako jak zian, remake-ak sartzen da, leheno... Bai, aurrera, aurrera. Bueno, hau, zu jakin gozu, ez da hit badak izun Sky Oblivionen inguruan? Zenik ez dakit egia zen? Ez, badakit dagoela talde bat, oraindik ez da bena gauza hundirik etara, ni dakiten ez. Baina badago, ez, kutsu bat, Skyrimen motorra arabiliz Oblivion berriro egiteko. Hore helburu bat edo iniziatiba bat. Eta oso itxura hona dauka erakusten dabenak, baina egia da oraindik ez dagoela probatzeko aukerarik. Eta orduan ba, probatu arte nik ez dakit zer esan. Bai da, azkenean ez dugu komentatu adibidez oin ikusi dut irudian, Aileid izaneko deitzen dutze Tumba Aileid izaleike? Aileiden... Kamposantuak edo, bueno, die, azkenean die, lehengo templo o hiri batzuk lurperatuta darenak, eta die, lehengo izaki batzuk sortutakoak, itxuraz, ez dakite nanoekin ero erlazio hori dauken, eta hor dago, ba, magiazko harri batzuk, eta hori Oblivionen, eta igual, Skyrimen ere agertzen die, olako elementu batzuk. Eta bazkenean hori ez, ba, polita izango dala Skyrimen grafikoekin, esan dugunen moduan Skyrim bizualki oso potentia da, ba, Oblivion bera berriz berpiztuta ikustea. Inguso mekanika batzuk magiarenak eta implementatzen baldin baditzue, aurrera. Baina, badaroia be denbora asko eta... Ez que lana esageratua izan behar du. Bai, eguneraketak erakusten ditue, baina oraindik ez da irten. Oda, bueno, proiektu bezala oso polita pentsatze jat, bruma eta zela indituen iriak, pertsonaiak eta hori guztia. Baina, bueno, ikusiko dugu irtetzen danean, ez? Benetan orduan izango dala potentia nire ustez. Ba, bai. Eta, agero, baitare, remakeaz aparte, egon dira joko aparteak esan dezakeguna. Motor horiekin egindako beste joko batzuk. Horiak aprotxatuta. Bai. Ba, orduan, dago lehen... bat, enpresa bat, Sure AI, ez? Sure AI izenekoa, S-U-R-E-A-I, bihatzen baldin badozu, eta horrek egin dago, bai Oblivionekin joku bat, Nerim izenekoa, eta beste joku bat Skyrimekin egindakoa, Enderol. Nik Enderol probatuta nago, azkenean da Skyrim jolaztia bezala, baina egia da gero arauak desberdina diela. Adibidez, magia erabiltzen zinean bakoitzean soramen puntu bat edo irabazte zinean, eta ez dakit hori osatzeri baseuan, baina karo, beste zailtasun puntu bat emote zotzan. Paisajia guztiz aldatzen die, holako, oza, benetan joku desberdin bat egitea lortu da, motor berdinakin, eta, ba, ez dakit, toke txukuna zeukan. Ezin izan dutzat denbora asko dedikatu, baina oindala urte bat dobiero probatzen ibili nintzen eta gustatu jatan. Eta historialdetik eta ondo zegoen, esan ez? Bai, hasi nintzana gustau jatan. Eneban hori, asko jolasterik eneban euki, Baina, bai, oza, berez historiak gidatzen zeban joku bat zan. Ez da, bai, izango esan mundu irekia agian, baina saia pentsatu jaten orokorrean Skyrim eta Oblivion baino saiagoa. Bai. Hori da, askotan fanak egiten dutenean jolasa nola jolas basera hainbeste ohituta dauden asko saiagoak egiten dituzte. Ba, izan leike bai. Hor, Stalker jolasa sautuko duzu shooter. Bai. Han joko originala biltzen zea, que ja saia dala, eta ero jendeak daukan egin da mejorakin eta Stalker Anomaly eta hauekin, bueno, zona menutza da, jolaza, nik inoiz ez dut
suterrain zailik ibili. Eta hori Tarkoven ibili zela, eh? Stalker zaila pentsatzen gat. Ba, Stalker en jendeak egin dagoa exageratu zaila da. Nik Tarkoven ibili nahiz ezaten dutela dela suter komplexuena eta, bueno, en... Stalker benetan sentiarazte zaitu mierda bat zehala, eta mierda bat esanet superbibentzi totala dela. Hau da, ia beti hiltzera zoazela, limite horretan bai, zezaldela. Stalker, erosen momentetan geratzen zabala barik, eta ja... Eta zeak, ja, inda zare, ezin dozen ez, ez, bai, bai, bai. Hola. Ba, bueno, bueltatuz modetara, tambienak esan dizkitzu gute Oblivioneko motorrekin egin dagoa. Eta Skyrimekin egin dako bat baitare badago, Forgotten City izena zuna. Agian batzuei go zen goizu, izenak piskat akordatiko izute Forgotten City, esango zuten nahi nondik zonatzen dit izen honek. Bueno, jolaz bat atera da, azken finean mod talde bat hasi zen jolaz bat egiten Skyrimeko motorrakin. Mm-hmm. Baina, ba bueno, exitoa izan zuten, edo ez dakit, zergaitik, eraki zuten motor grafiko zaldatu, eta ja jolaz ateratzen, izan dezakeguna, ez? Eta aurreko batean, ustez, irratzaioko batean komentatu genula, saio batean, hitz egiten jardun ginean, nahiko uste Lander zegoela ibilita eta nahiko interesgarria zala, baitare pixet Elder Scrolls da bezala, aukera asko zauzkatzula egitea. Gaina jolaz horret daukan berezitasuna uste dela jolaza behin eta berriro aztentzia, hau da, denbora bat daukazu eta hilitentzia, eta partida aurrengoan aztezia berriz hasieratik. Baina ja zuk zenbait ezagutza bat daukazu. Hora, nahiko interesante izan behar duela, puzleak eta. Bai, eta... 6-8 orduko esperientzia pintzesoan, modia, mentzat. Modia. Gero berria ginda berrian lusatu da den, pentsatzen da baiet. Nik ustet luzeagoa izango dala. Eta komplexuagoa. Mm-hmm. Baina, bueno, pixkatik baina, zaizue. Interesgarria, ez? Bai, bai, bai. Bai. Eta neko la mundu neko berezi batean kokatzen zaitu, alako erroma... erroma garaia izango litzake zena, baina gero gauza arraroak daude. Bai. Eta pixkat ikusi daugat, gameplayan iz nago mobilita, baina nahiko berezia irintzitzai da. Mm-hmm. Bai, estetikoki oso berezia da, bai. Hori. Ta bueno, hau izan da pixkat monografikoa. Hori da, baina instalatzera Oblivion eta Skyrim. Ba, bai, baina ez dakit zein bietatik. Ze, Skyrime bere gauza ona badauzka, baina Oblivionen ez gogoratzen eta, gara. Ez ki, Oblivion, bietan ibilita naho, eta gogoratzen naiz, Oblivion gehiago gustatu zitzaia dela historia. Baina, gara. Nik lapurrena da, eta hori, zela da, kofradia iunana, bai gomendatzen dutzu, Oblivionen. Zaiengo zaidana da, bi joko batipat Oblivionekin da, 2002ko perspektibatik ikustea, zene grafikoak gustatzen zaizkit eta. Eta horre zapi bat jartzea begien aurrean, esateko hori ez zait importatu behar jolaz hauetan. Nahi bosun ere moldista pasatuko dutzu. Bai, pixat gutxen ez mejoratu zatela, ze vanila bertzioa tortzen mazaiz igual, oso kolpe gogorra izan daiteke eta. Bai, bai. Ba, bueno, Damian, aurtengo du E3an aderazuko dute Elder Scrolls berria. Nila esez pentsatzea nahi dut. Hola, lasaiago bizi naiz, eta listo. Trama horrekin ezkia biziko. Hori da, hori da. Ba, bueno, hau izan da, bi ordutara, normalean baina programa luzeago izan da. Eta... Bueno, igual bizatitan sartu beharko dugu. Bai, posiblea bizatitan sartzea. Baina, bueno, espero gustokoa izatea, gustatzen mazaizue jolaz gehiagonak ekarriko ditugu. Ze seguru gaude, Damian, ba, koinzidentzia badauzkagula beste zenbait jolaz gustokotan. Seguro baiet. Bat, gai bat badakigu gainera zerretan egin behar genuen, itzen genuen da pixkat. Eta... Dark Souls seguro etorria dela bat. Dark Souls hori seguro, hori horretik genitzen nahi, baina hon. Ego Lander gabe nahiko dago, egotia. Lander fijo dongo gala. Eta
Eta, ba, bueno, hause despeditu, Damian, zu despeditzen mazu. Ados, bueno, ba, mila esker entzute gaitik, eta espero dut datorren astean be, egongo gala. Ondo ibili. Ale, ba, jo.